Domekien gauz eta jarraitzen dugu gure bizitza ikusten. Baina bizitza ikusteko argiaren jarraitzaileak izan behar gara. Eta askotan, lehenik orgain esaten duzko moduan, jangoikotik at egiten dugu gure bizitza. Jangoikotik egiten dugu gure ekintzak. Eta horregatik agertzen da, itun zaharretik agertzen da ikuspuntu katz hau. Baina, horretarako, deia egiteko, salman agertzen da zan. Niren mina hoa zabalean josi bedizugazko mutago ez banendi. Jangoikoagaz gure relazioa sakondu behar dugu. Gure bizitzan, hobeto ikusteko eta hobeto jarraitzeko. Eta horretarako gagoz deitute. Guk salbauta gagoz debalde, graziez. Graziez beteta gauz, jangoikoaren eskerrak, debalde gauz, salbeta, argiaren jarraitzaia gareanok. Eta beste leku batzuetan, evangelioan agertzen da moduan, argia bat ikusteko puntxan egon behar da. Jesusek gure argia dana puntan dago, gurutzien, geho ikus da dugun. Guk ikusteko kapaz izateko. Hoi jaenko, zure hitzaren bidez miragarriro adizkietu zenduzan gizon emakumeak zeugaz. Egizu, kristau herrian maitasunean, bero eta sinesmenean alai prestau daitela, gero eta urrago doguzan pasko jaietarako. Latare domekan gagoz eta otoitzean be nabaritzen dugu. Otoitz kolektan ezin dugu, esan, gabe, itzi jainkoren gorpuzkerean posa, zeinak ekarten badeuzku danoi. Azteko Paskoan, domekien ospatzen dugun bizitza, eta Pasko jaietan ospatzeko prestaten ari baikara. Jaunari eskatzen dutzagu, bere irudia izan daitela batzarra, ospatzen dugunok fede bizi, eta eskuzabal bizi dezagun Kristoren irudia. Ziru hartzean ja sumatzen dugun Paskoa, modu emonkorrean ospatu ahal izateko. Berrazkidetxe berbia agertzen da, otoitzan, garizuma honetan, Kristok anaiagaz adizkidetzeko bidea erakusten duzku. Berak gizateria adizkidetzen dau, eta horretara deitua gagoz. Danok Kristorengan adizkidetu bizitzera, eta abin adizkidetute, asko zerrazagoa da berez fedez bizi, eta eskuzabaltasunez bizitzea mundu, haren Kristoren irudia izanez. Deutzegu jauna, betiko osabiedan oparia, hau eta apalik eskatzen ospatu daigula, begirunez eta eskaini munduaren salbazioarako. Latereko domekan sentitzean jarraitzen dugu. Posada Kristorekin misterion topo egitean sortan da. Eta horrezagatik barriro bizten dugu doeak aurkesterakoan, gube munduan doea izatea eskatzen dugu. Otoitzonek batzuetan azten dugune, oirein dela 2000 urte gertatu zana, eta horrezagatik ostabere agertzen da. Eta Kristo gure alde entregaten dana. Kristo gugaz egiteko bidea. Horregaitik berba egiten dugu domekeko ospakizunak. Otoitzonek batzutan fedea errutinagaz bizi dugula gogoratzen duzku. Horregaitik behin eta berriz eskatzen dugu Misterio Santu honek benetako fidiagaz bizitzea. Eta fede horrek gure bizitzak mundua salbateko eraldatzen laguntzea. Honegaz ez gara salbazioaren erdian jarten baizen eta geure txikitasuna agertzen da. Jaunak gugan dauen deia erakusten saiatzen gara. Bosogiak eta biarrainak aurkeztu eban zank, gaztetxoarekin batera egiten dugu. Daukagun gauza honaz eta gure inkongruentziagaz eta beraren aurrean ipinten dugu jangoikoaren barri ona zabaltzeko. Seme alabei denbora salbagarri hau emoten deutzezu. Biotzen garbitasuna barriztau dagien. Eta hola, niuren grina txarretatik askaturik mundu igaro koroneta sarduratu daitezan betikoari zintxoago jarraituz. Prefazio hau San Leon Magnoren etxarlatik hartute dau. Lehenik eta behin, eskeroneko toitzi honetan gauz egiten bai, graziasko denborien gauz. Grazia garaia da, garizuma. Jangoikoaren txat daukagun harremana, sakontzeko denbora positiboa da.
paskora garamatzan bidea da. Gure santutasuna barritu behar dugu, Jaungoikoaren ekintza da, baina guztion erantzuna eta santutasun hori barritzeko egin behar dugun. Jaungoikoak eskerrak ematen duzkuz, baina geuk hartu behar dugu, bin desordenatu afektu guztiak barritute. Gure bizitatik kanpo geratuko litzatekez, baina ez da geratzen danan. Dakinuka ez da gutako guztiok etemagako egin behar dugun zerbait. Kristo berpiztuagaz paskotik urruntzen gaituen guztia alde batera utzi behar dugu. Tenparasko betierekoei lekua usketan dutzo. Hau da guk egin behar duguna prefazionen arabera. Zuk argitzen dozuz mundu honetara, etorri diran gizon emakume guztiak. Argitu gure bihotza zeure graziaren dizdiraz. Zuri atsegin jatzuna erabil dezaigun beti gogoan, eta zu benetan maitatu zaiguza. Bidera kosten duzkun argia agertzen da barriro. Pasko batera argigatzen garenien argia agertzen da. Abendualdiaren azkenengo egunetan, gabonaldiko paskoa ikusteren azten ginean, argia zizana agertzen. Garizunman be gauza bera gertatzen jako, azkenengo puntuan agertzen den argia, guk behar dugun argia, garizumako ibilbidea egiteko otoitzen agertzen da. Eta argia ematen deutzagula Jaungoikoa dela. Gure espirituarentzat argia, graziako edegitasunagaz eta horrek gure bihotza eta burua horretara eroaten ditu. Horrela, gure bateotik datorren grazia, zintzotasunez edegin maitetu alizateko. Bateotik agertzen da jabe gure bizitzan argia. Gure zure laguntza eskedo Susanok indartu makalak eta argitu beti zure argiaz. Eriotze junpean dabiltzanak, gaz guztietatik bihotz honez atarata ondasunun gorenak eskoratu da giezan. Bedinkapen otoitza, hemen eskatzen dugu itxaropena. Itxaropen giro honetan, berari jarraituz, bere piztuagaz topo egiteko. Jauna beti biziala izan dezan, itxaletik deituak gauden. Argi horretara, pasino guztietatik libre egon gaitezan. Pasinoa izan nahi dau, gure bizitzatik egon behar dizen gauzatik libre egon behar garela.